Orain Oihana Terronesen txanda da. Bera biokimika eta biologia molekularrean doktorea da. Euskal Herriko Unibertsitatetik dator eta mitokondrioekin egiten du lan gehien bat. Beraz, nahi duzunean. Bueno, kaixo egunon. Hasi baino lehen goraipatu nahiko nuke museo honetan urte guzti hauetan egin den lana eta museo honen beharra azpimarratu nahiko nuke. Bueno, hemendik aurrera pixka bat, ba nere ibilbidea zein izan dut komentatuko duzuet. Hemen txe bertan, hemen oso gertuik egin nituen, burutu nituen nere ikasketak, Santo Tomas Lizeoan, eta amaitu nituenean ikasketa horiek, batxilergoa amaitzerakoan, bazuek laister hartu barreko erabaki bat hartu barri izan du nuen, ez? Zer ikasi? Nere kasuan nahiko arginekan zientzietako karrera bat egin nahi nuela, baina ez nekan oso argi fisika, kimika, biologia, zer ikasi, ez? Bueno, azkenean beti erabaki bat hartu beharra dago eta biologia ikaste erabaki nuen. Biologia bizitza aztertzen duen zientzia da eta oso aspektu desberdinetatik aztertzen du bizitza, ez? Izan bai maila molekular batean, zein adibidez, bai izaki bizidunen artean ematen diren elkarrekintzak edo izaki bizidunak bere ingurunearekin daukan elkarrekintza ere, ez? Biologia ikasteko leioara joan behar izan du nintzen, bertan bai dago Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultatea. Eta lehendabiziko biologiako hiru urte horietan, esan bezala biologia oso zabala denez, irakasgai oso desberdinak eman genituen, hala nola ba, genetika, biokimika edo baita ere botanika eta zoologia, ez? Eta bertan konturatu nintzen, ba, ikuspuntu molekularragoa zekaten irakasgai horiek, ba, interes gehiago suertatzen edo suspertzen ziatela. Horregatikan, hiru urte biologia graduan edo garai hartan lizentziatura burutu ostean erabaki nuen biokimikara aldatzea. Bai? Gaur egun gradu bat da, baina garai hartan bigarren zikloko lizentziatura bat zen. Biokimikak ere izaki bizidunak aztertzen ditu, baina ikuspuntu kimiko batetikan. Bueno, nire ikasketak amaiketzeko, atzerrira joatera erabaki nuen, besteak beste nire ingeles maila garaia hortan oso kaskarra zelako, eta konturatu nintzelako ba, bizitza zientifiko bat egiteko ba, ingelesa beharrezkoa zala, bai, azkenan zientziaren hizkuntza dalako, eta horregatikan ba, Erasmus programari esker Eskozira jo nintzen, eta nire ikasketak Aberdineko unibertsitatean amaitu nituen. Nire gomendioa da, aukera baldin badakazute atzerrian ikasteko edo urteren bat atzerrian pasatzeko, ba egintza zute, bai? Oso aberesgarria da ikuspuntu akademikotik eta pertsonaletik, bai, oso ondo pasakatuko duzute, ziur, bai? Bueno, lizentziatura amaitu nuenean, ba berriro ere erabakitzeko beste momentu garrantzitsu bat iristen da eta da nire bizitza laboralean zer egin nahi dut. Biokimikan lizentziatuek badazkate irtenbide laboral desberdinak, bai, divulgazio zientifikoa, adibidez museo honetan egiten dena, baina, bueno, farmazeutiketan, merkataritzan, nire kasuan, ba, ikerkuntzan aritzea erabaki nuen, eta horretarako, ba, urrats garrantzitsu bat da doktoratutza egitea, ba, aurreko hizlariek ere aipatu duten bezala. Doktoratutza biofisika unitatean burutu nuen, Gorka Basainez doktoraren zuzendaritzapean, eta nire tesi lanaren helburua, ba, mitokondrioek heriotz zelular programatuan duten inplikazioa aztertzea izan zen. Heriotz zelular programatua agian ez dezute ezagutuko, baina gure zelula guztiek badituzte proteina batzuk zeinak enkargatzen diren zelulak hiltzeaz, bale? Eta badirudi txarra dela, baina oso garrantzitsua da. Ze adibidez, garapen embrionarioan, bai, fetoetan, behatzak, ehun batengatikan konektatuta egoten dira, eta ehun horrek sortzen dituzten zelulak modu koordinatu edo koordinatu batean hil egiten dira, bai, prozesu kontrolatu batenpean. Zelulak gehiegi hiltzen direnean arazoak sortzen dira, endekapenezko gaixotasunak sortzen dira, Alzheimerra eta Parkinsona dira agian ezagunenetarikoak, eta zelulak hiltzen ez direnean, ba, oso ezaguna den kantzerra sortzen da, bale? Tesian zehar, ba, bueno, prozesu hauek kontrolatzen dituzten proteina batzuen mekanismo molekularra aztertu nuen. Nire ibilbide zientifikoa jarraitzeko helburuarekin atzerrira joatea erabaki nuen, postdoktoratu bat egitera, eta orduan, ba, Ginebrako Unibertsitatera joan nintzen, Jean-Claude Martino irakaslearen taldera. Mitokondrioekin lan egiten jarraitza erabaki nuen, baina beste aspektu bat aztertu nuen garai hartan, hiru urte egon nintzen unibertsitate horretan, dinamika mitokondriala deitzen den prozesua aztertzen.
Ziurraski zuen liburuetan ikusi dituzuen mitokondrioek itxura hori dakate, bai, babarrun itxura dakan organulu isolatu bat da, baina benetan mitokondrioak ez dira horrelakoak. Liburuetan agertzen diren irudi hauek oinarrituta daude, ba, mikroskopioan lortu ziren lehendabiziko irudi horietan. Baina benetan ikusten baldin badezute ze gertatzen den bizirik dagoen zelula batean, mitokondrioek horrelako sareak eratzen dituzte, bai, espageti antzekoak emate dituztenak, eta sare horiek dira oso sare dinamikoak eta mitokondrioak etengabe fusionatu eta fisionatzen dira. Garai hartan nire helburua izan zen aztertzea, ba, nola prozesu hauek erlazionatuak egon daitezken eriotz zelular programatu horrekin. Bueno, 2011an etxera iristea erabaki nuen, itzultzea barkatu, eta bueno, ba, hainbat kontratu eduki ostean, bai ikerlari zein irakasle modura, ba, gaur egun Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea naiz, biokimika eta biologia molekularreko sailean, eta uztartu egiten dut alde batetikan irakaskuntza eta beste aldetikan ikerkuntza, ba, mitokondrioen dinamika eta eriotz zelularrean.